Bueno, suposatzen dut ez baldintzapen dexente daudela horri erantzuteko. Nire kasuan, hasi nintzenean ni, zailtasun bat bazuen, eta hori zen, irurogeita ama bostean, ama zeian, urte horietan, euskara etzen oso publikoa. Hilabeteak pasonen nituen, Bilbon, lehenengo urte horretan, euskara normal kalean entzun arte. Pribatuan entzunen eukan, baina publikoan, zen Gernik aldera zihoan autobusa, oker ez banago, eta hor entzun nuen jendea normal euskaraz hitz egiten. Orduan, zentzu hortan, garai hortan, zailagoa zen, gaur egun baino, ba, hitz egiteko aukera gitxiago zegoelako, eta irakurtzeko aukera gitxiago zegoelako, idazteko aukera gitxiago zegoelako. Praktikan, hizkuntza, hizkuntz-trebetasunak lantzeko eguneroko esperientzian, eguneroko jardueran, oso, edo erlatiboki, aukera gitxiago zegoen, batez ere, hiri handietan. Eta ni garai hortan Bilbon nengoen. Hori da, baldintzapen bat. Da beste baldintzapena da, nundik zatozen. Suposatzen dut, Txinatik datorren batentzat, zailagoa izango da euskera, urrun dagoelako bere ama hizkuntzaren hiztegitik hasteko. Euskararen kasuan, Europar batentzat, erlatiboki erosoago eta errezago da, badaude hainbat hitz partekatzen direnak, Europako hizkuntza nagusi, beste hainbat hizkuntza nagusirekin, eta horietako bat edo bi, ezagutzen nituen jadanik nik ere. Orduan zentzu hortan, hiztegi aldetik, bai komplikatuago, igual egitura aldetik, baina, bueno, bai kasi egiten da.